Kaixo, nire izena Oiane González Corino da, berdintasun zinegotzia naiz, eta gizon gauzak ipuina kontatuko dizuet. Idazlea Eva Maria Rodríguez da, eta ipuinaren balioak erantzunkizuna eta berdintasuna dira. Antzelmo klasean oso ona da. Irakasleak aurrei eskatu zien lauzpabost taldetan antolatzeko, eskolako mantentze lanetan laguntzeko, garbiketa taldeak egiteko. Baina Antzelmoren gelan haur batzuek uko egin zioten. Ni mutikoa naiz, eta mutikoek ez dute barreiatu, ez garbitu, ez hautsa kentzen, esaten zuen Patxik. Hori neskek egin dezatela. Guk agintzen dugun bitartean eta ondo egiten dutela egiaztatzen dugun bitartean, zioen Xabierrek. Baina, zertan zabitzate? Esan zuen Antzelmok. Ez duzu ezer egiten etxean? Nire etxean dena egiten dute ama, amona eta arrebaren artean, esan zuen Patxik. Aita eta biok gizonen gauzak egiten aritzen gara. Dena etxean egiteaz arduratzen den andere bat daukagu guk, kontratatua, esan zuen Xabierrek. Eta zerbait gehiago egin behar bada, ama arduratzen da. Aita eta biok ere gizonen gauzak egiten aritzen gara. Ez alduzue ohea egiten eta ez alduzue maila jartzen laguntzen, esan zuen Antzelmok. Ez, erantzun zuten Xabier eta Patxik batera. Hori emakumeen kontua da, erantzun zuen Patxik. Banik ohea egin, mahaia jantzi eta erantzi eta otordua ostean, katzarroak ere garbitu egiten ditut, esan zuen Antzelmok. Etxean laguntzea txorakeria feminista bat da, esan zion Xabierrek. Bai txorakeriak esaten dituzuela, esan zuen Antzelmok. Nik laguntzen dut, eta ez da gauza bera. Orduan, ez alduzu gizonen gauzarik egiten aitarekin, moztu zion Patxik. Egia esan, ez dakit zer esan nahi duzun gizonen gauzak egitearekin, erantzun zuen Antzelmok. Nik denbora asko pasatzen dut aitarekin, eta gauza asko egiten ditugu. Baina gauza guztietan parte har dezakete nire ahizpak eta amak, eta ez dago inolako arazorik. Eta guk ere egiten dugu zuek nesken gauzak deitzen duzuen hori. Are gehiago, aitak barreiatu, garbitu, plantza eta sukaldean ere egiten du. Garbitu beharrekoa garbitzen du eta biok beharrezkoa den guztia egiten dugu. Eta arreba eta biok txikiak ginenean bainatu egiten gintuen, pisoialak aldatu, jaten eman eta paseoan ateratzen gintuen. Ez azerratu, esan zuen Xabierrek. Zure amak ez aldu ezebez egiten? Bai, noski, esan zuen Antzelmok. Gauza bera. Nire gurasoek zereginak banantzen dituzte. Arrebak eta biok ahal dugun neurrian laguntzen dugu. Gurasoek atzeden hartzeko, zaintzeko eta gurekin egoteko denbora gehiago izan dezaten. Guretzat ez dago mutilen edo nesken gauzarik. Hori txorakeria, esan zuten Patxik eta Xabierrek. Txorakeriarik ez, esan zuen Antzelmok. Erantzunkidetasuna esaten zaio, eta hobe duzue pilak jartzea, mutilak zuen jarrera horrek ez baitu ezer mugitzen. Izan ere, familiaz eta etxeaz arduratzea emakumeen eta gizonen kontua da. Eta eskolan gauza bera gertatzen da. Beraz, ez barregarri geratu, argudio sarkitu horiekin eta zereginak banandu. Orduantze, jo zuen txirrinak eta irakaslea atetik sartu zen. Antolatu alzarete, galdetu zuen. Etxeko lanei buruz eztabaidatzen aritu gara maizu, esan zuen Antzelmok. Oso eztabaida emankorra izan da. Ondo da, antolatu orain mesedez, esan zuen irakasleak. Inork ez zuen taldean jarri nahi Patxi, Xabier eta garbitzen hasiko ez zirela defendatu zuten beste mutiekin. Beraz, haiek talde bat osatu behar izan zuten eta, beraz, egin behar zutena onartu behar izan zuten. Horren ondoren, denek erabaki zuten etxean sorbalda arrotzen hastea, zereginetan lagunduz.
Ez dagoelako formak baino talde garrantzitsuagorik zure familiarekin, eta talde batek ez du aurrera egiten guztion lankidetza eta konpromisorik gabe.